Gabon, ez dakiten ere bura ikusten den, adalantzuten den, eta, Gabon Jon, Gabon Unai, Gabon. Gabon, zelan? ikusten da eta entzuten baita. Egingo dut berentxe bertan saiakera telefonarekin, ez dakit, nik behintzat nire telefonotik nire burua ikusten dut. Gabon berriro. Ez da jarri izpilu bat aurrean, isla horri ikusteko. Nire burua ikusteko, ez dakit. Zelan, AGA korrika dalata, edo beste hauteskundeak eta gainontzeko kontuak? Korrika atzo Bilbon, nik oso ondo pasatu nuen, oso unkigarria da niretzat, korrika. Gabon, Mikel. Euskaldun askorentzat, eta oso gustura atzo, oso ondo pasatu nuen, eta orain, ea zer dakarren korrika ondoak. Gabon, Joi Rudi. Mikel... Partaidetza izan da ikaragarria, hori bai. Hori azpimarratzeko gauza. Ni inoiz bez, nik behintzat, ez dut ikusi, hainbeste jende, Euskararen alde, kaletik korrikan. Así que zoriontzeko, beste gauza bat edo batzuk agian hobetzeko interesgarri izango litzatekela bai azpimarratu behar da, baina orokorrean jendea ni harrituta geratu naiz. Ikustean, hori, zenbatekoa zan jendea, ez, korrika, hori, Euskararen alde. Así que zoriontzeko gauza, zorionak antolatzaileei. Eta gero partaidetza eta Euskararen alde hori, edo oiu hori, edo horro entzundako horro hori bebai, egunerokoan, martxan jarri behar dugu, erabiltzerakoan, eta erabiliz, batez be. Así que bueno. A ver, entzuten da. Mikel, bai, entzuten da, baina ez dakitze gertatzen da. Vale, hori. Mikel, Gabon, buenas noches. Ez du entzuten. Igual ez digu entzuten. Ez dakite, a ver... Ez dakite, Rusiarrak, Trump, edo beti du arazo teknikoak, edo ez dakite. Pero hori da berriro. Korrikaren asuntoarekin bukatzeko, Jon, eta zure ikuspuntua badakizu zen izango dan galdera, ez? Edo suposatzen dut, imaginatzen dozula. Arritu nazazu, nahi. Ez dut uste. Nola ikusten dozu Aitor Estebanek botatako diskurtso edo botatako mezu hori non salatzen du azkenengo menzua hor irakurri duten pertsona horiek guztiak izatia ezker abertzalekuak edo. Nola ikusten dozu hori? Vale, hasiko naiz amaieratik, bale? Nik izenak ikusi nituenean ez nintzen harritu, Euskaren munduan ibiltzen garenok edo apur bat mundu hori jarraitzen dugunok ez gara harritu, pertsona horiek euskararekin konpromituta egon direlako. Bai, adibidez, Oiana Arana idazle izateaz gain bertso munduan ibili da, adibidez ematearren, Gero Salbat Alzugarai Berriako kazetaria da, baina euskara munduaren ezartuta, Basaiz elkartean, horren Berriako ondo azaltzen du, bakoitza nondik datorren eta zergatik aukeratu duten. Eta nik uste dut hori da kontuan hartu behar dena, gero hortik kanpo non dabiltzan, nik ustez bigarren mailan dago. Eta gero, Estebanek esan duena, alde batetik logikoa da ejauten ikuspuntutik, baina ez alde batetik nik, ni bat nator Aingeru Epalzarekin. Inork ez du galarazten, inork ez dio inori galarazten, Euskal Elkarte batean parte hartzea, bertso eskola batean parte hartzea, eta bar. Eta nik uste dut hor, EAJak duela 40 urte instituzionalizazioen aldeko apustua egin zuela, eta ondorioetako bat izan zen,
kalean bigarren mailan ustea. Eta ondoriak hori ikusten ari dira. Eta hori da nik uste duana. Baina ni galdetzen dizut, Euskara munduan, beraz, eta horretaz egon ginen hitz egiten orain dela gitxi bai, Euskara munduan edo, jende guztia da ezker abertzalekua. Nik ezagutzen dudan euskalgintzan, gehiengoa hurbilekoa da. Gero nik guztiek zer boskatzen duten, ez dakit. Boskatzea ez da gauza bakarrik. Bai. Ulertzen didazu esaten dizudan. Bai, guztiz. Baina aingeru epaltzen errepikatuko dut. Zergatik ez dago EAJ inguruko inor, Euskal Elkarte batean. Egongo da, baina zergatik. Egongo da, eta egon dire, orain dela gitxir arte, uste dute garaiko alkatea izan dana, ez dakite jarraitzen dagoen ala ez, uste dut baiet. Erramen osak. Bere garaian izan zen, bebai, koordinatzailea edo idazkaria ez dakit. Presidentea edo koordinatzailea, Ramon Osa, ez? Bai, baina bat da. Bueno, bat. Zan nahi dut, nik ezagutu dudan euskalgintza, gehiengoa ezker abertzalekoaren ingurukoa da. Bigarren galdera zer da? Naiz eta diskurtsoa autonomoa izan, eta hori nik azpimarratu nahi dut. Bai, baina bigarren galdera da, edo burura etortan zaidana da, hori zer da, ezker abertzaleak konpromiso handiagoa deukolako euskararekiko edo euskararekin, edo EAJak ez duelako euskararen aldeko edo alde konpromiso hori. Ez dut uste ez bat agia direnik. Nik uste dut EAJak historian zehar erakutsi duela euskararekiko konpromisoa, horregatik euskaltzale askok EAJ buskatzen dute. Nik uste dut militantzia eredu ezberdina dela. Eta adibidea emango dizut. Ezker abertzaleko jente askok leku askotan militatzen du aldi berean. Ezker abertzalean bertan, euskalgintzan, gure esku dagon, jai batzordean, eta bar. Nik hori EAJan ez dut ikusi. Egongo da, baina nik bintzat ez dut ezagutu. Zergatik, arrazia asko egon daitezke. Nik uste dut egia da aurreko hamarkadetan ezker abertzalea saiatu dela monopolizatzen herri mugimenduak edo gizarte mugimenduak. Horran joan. Baina nik hori ez dut bizi. Nik bizi dut... Ez, orokorrean, botatzen dut galdera, baina horran joan. Elkarteak sortu ziren, lehenengo arrasaten sortu zen, apur bat EAJ eta ezker abertzaleak planteatzen zuten markoa gainditzeko. Eta herritik agertu ziren, hau da. Gari batean, borroka zen instituzionalizazioa, AB eta bar, versus AEK. Vale? Eta beste karril bat da Euskal Elkarteena, autonomoa izan dena. Adibidez, Topaguneko presidentea, Markel Olanoren euskara zuzen izan zen. Baina kontua da, eta harani joan, ez? Ez dozu uste horrelako politizazioarekin edo gure alde, euskararen alde gitziagotzen dogule edo dogula apoioak edo partaidetza eta ikaragarria izan da partaidetza, dinot. Jende asko oin jarraitzen du pentsetan hori ezker abertzaleko mugimendu bat dala. Zorionez, gero eta gitxio. Hore honez gero eta gitxio, pentsatzen du lan. Baina, jende asko naizta euskaranen alde egin, pentsatzen dute hori monopolizatuta dagola ezker abertzalearen aldetik. Orduan ez dute parte hartzen, dinot horrekin. Oso esanguratsua da, ikur batzuk hor ikustea, edo pertsona oso zehatz batzuk ikustea, eta nik galdetzen dut, holan, orokorrean. Horrekin egiten dugu favore euskarari? Ezakite? Ez.
argi dago ezetz. Hori da, Argi dago ezetz. hori da Baina nik kontua. Eta beste gauza da, sobra eraseko, gauza batzuk esan nahiko nituzke. Bat, partaidetzak erakusten du, hainbeste kalterik ez duela egiten. Hori bukaezina da, eta Euskal Herriarekin berdina da. Bai? Bi, San Mamesera joaten bagara, ere pentsatu aldugu, ez orain Zeiarri Norte, ja ez dago ezkera bertzaren orbitan. Uste dut ja GKS edo beste mugimendu batzuetik hurbilago dagoela. Dola urte, 10 urte edo, atera zutelako pankarta bat jartzen zuena, sortu, jokoz kanpo zaude. Baina, kanpotik ikusten duena pentsa dezake, haitu, atletikeko gehienak ezkera bertzalekoak zarete. Ez, kontua da, ezkera bertzaleko batzuek ez dakitela bereizten, garia eta alea. Eta beti eraman behar dutela, bere partiduarekin lotu alden ikurren bat. Euren kilometratik kanpo, bai? Ze normala da EH Bilduk, bere ikurrak eramatea, bere kilometroan eajotak inzuen moduan, eta normala da. Eta gero, hor badago beste trampa bat, anistasunaren trampa. Eta esango dut zergatik, bale? Nik erosten dut, monopolizazioarena, batez ere simbolikoa, eta bar. Baina kuriosa da, Euskaren alde, ez dut esango utz egiten dutela, zenik ere ez dut uste SPSE, Komisiones Obreras, Euskara fobak direnik, nik ere ez dut uste. Ni ez nator bat oren pentsatzeko moduarekin, baina ez dut uste bintzat eaen Euskara fobak direnik. Besta gauza bat izango litzateke Nafarroan. Baina kuriosa da, 2 urtetan Euskararen alde oser gutxi egin dutenak, beti aldarrikatzea Euskara denona izan behar dela. Hori trampa bada. Hori trampa bada zergatik ondorioa delako Euskara denona izan dadin, ezin dugula aurrera pauso handirik egin. Zergatik, hoiek kanpo geratuko direlako. Bai? Osa, gaur irakurri dut Santi Martinezi egindako elkarrizketa Kronika Baskan, Komisiones Obreraseko. Bai, txioa ikusi dut. Osa, zuk saboteatu duzu deialdi bat. Zuk 22 elegite jarri dituzu kasualitatez hizkuntza eskakizunen kontra. Korrikaren diskurtsoa da justo horren kontrakoa. Ordan, zu kanpoan geratzen zara. Hori eginda gero zu zara biktima? Ez barkatu. Zu zara korrikatik kanpo kokatu zarena. Bai. Eta hori da, claro, horrekin bat eitzen dut, horrekin bat eitzen dut, baina eta nik zein da dinoa badakitela, arrazkitik kanpo geratzen badira, PP edo Voxen lerro berean jarriko dituela Euskal Gizarteak. Nik ikusi ditut karte batzuk, non esaten zan... Unai entzun argudia. Eta amaitzeko, Josenek oso ondo azaldu zuen, PSN eta Komisionesen rola Nafarroan euskararekin. Eta hori ez da ahaztu behar. Ze Komisiones Obreras Espainia edo estatu osokoa da, eta horrentzat Nafarroa eta EAE Espainia dira. Eta nik hor ere fokoa jarriko nuke. Zenbat elegite jarri du Komisiones Obrerasek euskara Nafarroan ez dadin kontuan hartu kanpoko atzerriko hizkuntza baino gutxiago. Zenbat elegite jarri du estatu mailako deialdietan euskara kontuan har dadin. Utz! Ui, non dago nire kamera? Utz! Eta erratuta banago, zuzendu izadatela. Orduan, eurak dira kanpo geratzen direnak. Eta ni kokoteren jonago ja, PSOE eta Komisiones Obrerasen betoaz euskarari lotuta. Ze beto eskubidea daukate, eta guk usten diegu gu betatzen. Eta hori da gauza bat, EAJak zuzendu behar duena, eta EH Bilduk bebai. Nahikoa da, Nafarroan zenbat aurrera pauso egin du euskarak PSN gobernuan dagoenetik. Zenbat. Ze martxatan. Eta hori da realitatea. Bai? Orduan, euskara duna dela, bai, baina denok egin behar dugu alegina. Eta ni pres nago amore emateko apurtzu bat edo eurek aurrera pausak egiten baituzte, baina Nafarroan argi dago, argi ikusten da, botere daukatenean, ze pasu egiten duten. Eta amaitzeko honekin, Alderdi Sozialistako alkaten artean eaen zenbat dira euskaldunak. Gasteizkoa, berak dio euskalduna dela, baina nik ez dut entzun. Agen ulertuko du, eta kostatuko zaila. Eibarrekoa, eta egonda korrikan. Portugalet, Eibarrekoa, eta egonda korrikan. Irungo euskalduna da. Ez dut Galdetzen uste. dut, Aurrekoa ez. Portugaleteko Portugaleteko euskalduna da. Titulazioz bai.
Bai, nik ez baina dut- Beste titulazioaz sartzen da... gara, Titulazioz, bai, nik, behintzat, inoiz bez, ez dute entzun euskara zeiten, ez dino Bueno, nik, ulertuko du. ez dino nik ez denik, baina hori betiko gauza, beste debate batean sartuko ginean. Baina egotetik egitera eta gure jardunean ikusten da gure konpromisoa. Eta amaitzeko, EAen agentean egon zirenean, lehendakari esen euskalduna eta legebiltzarreko presidentean ez. Arantxa Kirogak ezekiak euskeraz hitz egiten. Ulertzen zuen, baina ezekien hitz egiten. Hori ikusten dira konpromisoak. Denak erdaldu. Bueno, Patxi Lópezek bere konpromisoa argi geratu zan, esatian nola gainera hori irakasle pribatu bat zeukan, eta denborarik nola ez zuela, antza denez, berak esan zuenez, eta gainera txantxetan ibili izan legebiltzarrean esaten, bueno, ya le voy a pedir el justificante a mi madre, para que justifique que no tengo tiempo, edalako gauzekaz urten zanez. Así que hor ikusten da, baina bueno, denetariko egongo dire. Nik dino dana eta nini joan aldetik edo zan, Jon, ikusi dalako, ikusi direlako, ze bat baino gehiago izan dire, kartel batzuk non esaten zan PNV eta PSOE gabe edo alako gauza bat, esaten zun kartel bat asko sobe. Nola ote, dinot, korrikaren antolakuntzak zergatik ez du ezer bezer esaten horretaz. Zergatik ez doa zuzenean han horrelako pertsona batek ateratzen duenan olako kartel bat, eta ez zuzenean, no, zergatik ez dio esaten, zu, mesedes, alde zaitez amendik. Ba, ni horretan ados nago. Eta nik uste hor barneko... Horrekin egiten duguna, edo hor partaidetza, hori esandakoa, ez? Karo, pertsona bat, EAJ-koa edo PSOE-koa, hori ikustean, zuzenean, jokoz kanpo geratzen da. Bai, guztiz. Naizta igual, ez dakit, igual euskaltzale peto-petoa izan, edo, igual bere alderdiak esan dauenarekin batez egin. Baina, ja hori ikustean, ja, kalean usten dozu. Orduan, kontua zein da, euskarraren alde, gero eta borondate gehiago lortzia, ala guretzat hartzia horrelako aldarrikapen bat interes politikoa gaitxin. Lortzen? Bai, nik uste dut eta nik ezagutzen du jende pilo, nortzuk esaten dute, ni horrelako keinuekin, edo horrelako keinuak mantentzen direzen bitartean, ni ez dut parte hartuko. Eta oso esanguratua da, bebai, lehendakariak parte izan egin duelako. Eta bere mezuarekin esaten duena da hori, precisamente hori esaten due. Osea, ni nola naizen Euskal Autonomia Erkidegoko burua edo, egiten dut euskararen alde gainera, euskaltzale naizelako, ni han egongo naiz. Osea, mezu horrekin esaten duena da, venga, zatozte guztia euskararen alde egiten dugulako, baina bestaldetik bebai, esan behar dugu eta eskatu behar dugu, argita garbia aekari horrelako jarrerak gaitxestea. Eta zuzenean horrelako pertsona bat ikusten duenean, zu mesedez, alde zaitez. Osea, horrelako mezuekin ezin zara ona etorri. Gero... Ados nago, guztiz ados nago. Eta nik uste dut hor, korrika erdian dagoela, eta barne kohesio kontu bat izango dela. Eta gero ere badago inertzia historiko bat, non, jende batek, nahi zen duena jarri duen urte luzez kalean. Eta hori gauza bat, aldatu behar dena. Ze oso merke izan da, EAJ edo PSOE iraintzea kalean. Oso merkea izan da. Hori da. Eta nik uste dut hor, haikak egin dezakela gauza bat. Adibidez, Patxi Ruizen argazkia agertu zenean, lekukoarekin, haiek bi gauza egin alzituzten. Haikak egin alzituen bi gauza. Bat, zeu zer esan megafoniatik, eta bi, seinalea moztu. Baina seinalean, zuzenean haikak ematen zuen, esan nahi dut, desberdintzeko, kontu bat da antolakuntza, eta gero korrikako buruek edo. Ze, zuzenen ematen zuen seinale ez dakit, Amaika telebistatekoa edo eta ITB-koa sana, eta gero furgonetan daudenak,
zakitze punturaino daukate boterea horrelako kontuak. Askotan furgonetan joaten direzenentzako da kriston Barroia. kompromisoa. Bai, Eta bai. kriston kompromisoa. Eta esaten dizuet esperientzia gaitik, Ze ni horrelako batean egon nintzan, eta Lekuko ikusi neban, eramaten. ikusi nebana. Eta eurentzako izan zen, vamos, no sabien ni donde meterse. Argi esateko, ni donde meterse. Horrelako historia eta horrelako ikamika sortzian, edo. Eta borriro dinot, igual, nire ikuspuntutik behintzat, erratzen dugu horrelako ikamiketan sartzerakuan edo bakarrik euskararen alde ez korrika itxeagaitik. Ze, claro, ni joaten banaiz ez daki ze ikurrarekin eta bestea joaten da, beste ikur batekin, eta hori guztia geratzen da bigarren leku batean. Ze, ni agertzen naiz beste ikur batekin. Nik ulertzen dut momentu batean, bastakit ikurriña bat eramatia, edo ez da, hain moda dagoen Nafarroko kateak eta ikur hori, eta ez daki zer, baina bata Iranaekoarekin, bestea Palestinakoarekin, bestea etako kiden argazkiekin, bestea ez dakite zerekin, bestea bandera ez dakise... Ostras, hostia, zeren alde gaude? Euskararen alde? Kontua Baina da, hori da azkenean, kontua da, abarkatu Jon. kontua da, hainbat eztabaida egon direla, korrika hasi baino lehen, segoratzen bazarete, GKS-ko kideek sinatu zutela hitzarmena korrikarekin, eta geri ziren txio batzuk esanez hori, ez dakite, ezkerra abertzalen kontrako ez dakite hitzarmena bazala, ez dakite. Euskararen alde badauz. Bai, baina kontu batzuk azkenean argitu behar direnak dira, zein da korrikaren helburua, uste dut aurreko saio norbaitek azkenean komentatu zuela edo desbenitzen zala egitasmo pribatu bat, esen benetan, itxaron. A ber, amaitzeko, Unai, argudio, hori alde batetik, ze izan daiteke, kontutan izan behar dugu azkenean, segardatzen da gauza bera, bazakite demagun, ibilaldia edota Euskal Eskola Publikoaren jaialdiarekin. Azkenean eman kontu daude argitzeko, zer da, helburua, Euskararen aldeko ekintza bat, eta gero, hainbat kontu daude, bai politiko aldetik, eta nahazten direnak, alderdikeriak, sindikatuak, eta hainbat kontua. Azkenean gertatu... Baina bakotxak eukiko du bere ikuspuntua, eta bere ideologia, eta ez dakizen jo, baina hor zertarako gaude. Horri gaitek esaten nahi naiz, azkenean hori da argitu berdana. Atletik edo Erreala edo Osasuna edo Alabez edo Eibar edo ez daki nori ikustera juten naizen bakoitzean edo, ni zertara noa ara. Ulertzen dut momentu batean ez dakit nik edo, baina Karo, gainera ikusten badugu, bata zerratzen dela bestearekin, ateratzen dalako ez daki zer, besteak esaten duela, EAJ eta PSOE tortenez badire asko sobe. Bestea ateratzen du etakide baten argazkia. Bestea ateratzen du ez daki zer, edo ni jutema naiz, ez dakit, ertzaintzaren ikurrarekin edo, non geratzen da guzti hori? Non geratzen da? Nik nahi dudana da, edo ni, edo argi daukat, jende asko ara joaten dela. Gehienak, gainera dire, eta hor dau Bilbon ikusitako irudiak edo oso esanguratsuak dire, ze argi eta garbi ikusten dela, jendea orokorrean juten dela bakarrik Euskararen alde korrikara. Euskararen alde, eta kitxo, bakotxak eukiko du bere ikuspuntua, bakotxak eukiko du bere ideologia politikoa, bakotxak eukiko ditu bere arazoak. Baina jendea, orokorrean juten da bakarrik Euskararen alde korrikara. Beste batzu juten dire, beste asmo batekin, edo batzuekin. Eta bata da monopolizatzea. Eta eurengana erakartzeko jendia. Eta argazki bat lortzea, dala nire ikuspuntutik behintzat, euren ideia da, bakarrik argazki bat lortzea, non hartzen dute euskara eurentzat, nola esaten dute, zu euskalduna zarenez, izan behar zara ezker abertzalekua. Eta hori ez da. Ni eta beste batzuk agian ez gara ezker abertzalekuak eta euskaltzaleak gara.
Dinot. Eta gure gana erakarri nahi badugu jendea, euskararen alde, horrelako diferentiak edo, bertan bera utzi behar ditugu. Se bestela, batzuk ez dira etorriko pentsetan, karo, ni jungo naizela nire ganara erakartzera jendea. Ulertzen? Hain erraza da ulertzea hori, eta eske nik ez dut ulertzen nola aekak gaur egun, nola gauden garaian edo, eta hain zorionez haintxinean utzi dugu beste garai batzuk, nola aekak nola ez du hori mosten behingoz. Eta eskera bertzaleak baita. Zergatik ez du mosten hori? Ezkera, otxandienok argi esan du, ez direla arrazek eraman behar, Horren esan du, Bai, baina ez du mosten. Eta nire esperientzia badaukat bebai. Bai, baina hor ere, adibidez, Patxi Ruiz eta beste presoa EPPK-tik kanpo daude. Osa, ez dira sorturen orbitako presoak. Jon. Hori bat, baina entzun. Beste batzuk bai, Bilboko Alde Zaharrean agertu zirenak bai dira. Adibidat ematearren. Baina gero badago Josenek beti elkorreok baina entzun momentu bat argudioa. Eta gero, ni ustez badago hemen bizio bat, hemen ezker abertzaleak daukana, eta ez bakarrik ezker abertzaleak sortu, baizik eta ezker jakin batek, eta Josenek oso ondo laburbildu zuen hitz batekin, mejungea. Hau da, Aurreko Euskal antolatzen dugu Euskaren alde, baina Euskaren aldekoa izateaz gain izan behar da. Antiarrazista, ekologista, feminista, eta bar. Eta nik ez dut esaten baloreen kontra egin behar dugunik. Baina balore horiek, euren espazioa dute, eta, baina, orain, ari gara, aldarrikatzen, Euskaren aldeko, orain Euskara gara, ez gara folklorea, nik uste dut zentatu behar garela horretan. Eta ondo dago herria, denik uste dut horri Euskarak baduela zer egin, eta hori landu egin behar da, zeharrera ematen diegun etorkinei Euskarari dagokionez, ze askoke hona etortzen diren ez dakite Euskara ere existitzen denik eta inork ez dira saltzen, eta feminismoarekin berdintasuna landu, eta bar, gainera, bi borrokak askotan batera joan daitezke, ni horretan ados nago. Baina askotan zentzazioa daukat, inklusiboak izateagaitik, dena sartzen dugula, gatozen lekutik gatozelako, eta hor desitxuratzen dela. Eta horri lotuta dago, hemen egon den kultura politiko bat, monopolizatu duena, kalean egiten zen guztia. Eta dana nahazten da, eta azkenean, zein da ondorioa, borroka desitxuratzen dela. Eta hori da kontua. Eta berriro botatzen dut galdera. Segatik, aekak ez du ezer egiten. Nik uste dut, barne kohesio bat dela, kontu bat dela, Ze, bitu. Barkatu. Claro, es que se oso esaten badu, nola geratzen naiz, horren kontra juten banaiz. Anai, entzun. Aekako zenbat langilek eukiko dute lagun bat edo zenide bat kartzelan. Zenbatek. Bai, eta Aekako zenbat irakasle preso izan dira edo zenbat nahi, utzi amaitzen. Eurentzako ere ez da erraza hori egitea. Eta ez dut horekin babestu nahi, zen ustez, ni banaiz pertsona bat, imaginau hori eurentzat ez bada erraza, imaginau ze ez da izango, Pertsain batentzat, bai. Edo pertsona batentzat, nori erail dute bere, ez dakit, anaia, laguna, semea, eta horrek zer hosti deuko ikusirik Euskararen alde egiteagatik. Baina aldaketa sakon bat egon behar da, bai gizarte osoan egituran, esan nahi dut, hainbat erakundetan. Baina zertara gaude. Hori argi dago. Euskararen alde, ez gara Euskara gara, ez? Euskara gara, Euskara bagara eta ez dinondik, ez garenik, zergatik sartzen gara horrelako historietan. Sartu baino jarraitzen dugu. Hementxe bertan daukat, hemen aurrean, kontua da, aldaketak egon behar direla, nahi hori da kontua. Zuek gabe, Komisiones Obrera, PNV eta PSOE, zuek gabe, hobe.
Baina, jente bat, ohitu delako hori Hori da. esatera, eta gaur arte, inork ez die ezer esan kontra. Hori da. Hori Ohitura txar hori diot, daukate. segatik ez diete zer esaten. Eta zuk esan dozu, imaginau, zer ez da, karo, eurentzat oso, ez da batere erraza, ze anaia daukate, edo anaia, edo laguna, daukatelako. Nik familia auki dut, eta kinatzatuta. No, ez da erraza. Momentu bat, Jon, ze nik botatzen dizuet berriro galdera. Zer ez da izango orduan, bastakit, ez dakit niretzako, adibidez, ez da izango niretzako nire lagun bati erail ziotelako. Ikustea, Euskararen alde egiten duela korrikan, pertsona bat, nork erail zuen nire lagun bat. Baina, unai, esartzen bagara saltza honetan, azkenean da saldo behar dugu, bai txosna munduetan, kultura munduan, hainbat egunetan, orduan, bai arrazoia dozue, orduan galdetzen dizuet nik. Lortu eta behar ditugu... utzi momentu bat. Baina, aztertzeko... Orduan galdetzen dizuet, eta proposatzen dodoana da nik, proposatzen dodan gauza, da, zergatik ez ditugu usten, guztiok, dauzkagun samak, ze guztiok dauzkagu samak, Guztiok dauzkagu samak, Ze antzadenez bakarrik batzuk dauzkate. Beste batzuk ez dauzkate. Bakarri batzuk. Besteak ez. Baina ni proposatzen doan gauza da, zergatik ez ditugu usten horrelakoak gure etxean, eta joaten gara Euskararen alde korrikara. Zergatik. Ni ados nago, Ze ni joan naizen bakoitzean, joan naiz Euskararen alde bakarrik, Euskararen alde korrikara. Euskararen alde. Eta ez besterik. Nada más. Osea, ni ez naiz joan inoren ikurrarekin, ez. Ulertzen dodalako, igual ni joaten naizela, ez dakit noren argazkiarekin, eta ez dakit nori, igual mine egiten diot, bai, mine egiten diot. Orduan, nik dinodana da, ostras, utzi dezagun guztiok, gure sama utzi dezagun guztiok etxean. Segatik ez dugu guztan. Eta juten gara, konbokatu izan garen gauzera. Zertara, korrikaren alde egitera. Euskararen alde egitera. Unai, entzun gauza bat. Nik lehen egin dut empatia ariketa bat, bale? Haiekin. Zergatik da izai haurentzat. Ni zurekin adoz nago, nik ere inguren auki dut, familian, mehatzetuta egon den jentea. Etak mehatzetutu duen jentea, nik ere auki dut familian eta inguruan. Bai? Eta ni ez da erosoa. Korrika egitea eta ondoan txapoten arraski bat, ez ditu zerik egiten. Bai? Baina, esan duana da, eta jarriko dut beste adibide bat. Askotan jente asko esaten du. Zergatik hemen, emakume musulmanek zapia jantzi behar dute, eta guara joaten garenean, zergatik ezin gara ibili, burua biluzik. Zergatik, bagu toleranteagoak garelako. Hori da aldea. Toleranteagoak garelako, eta argi daukagulako zertara goazen korrikara. Galdera erraza da, aekak eta euskera behar gaitu, besteei, behar gaitu. Claro. Erantzuten da bakarrik, ez? Bai. Orduan, gero eta borondatu gehiago gure gana erakartzeko, zer egin behar dugu? Zer egin behar dugu? Bakarrik agertu han euskararen alde. Ulertzen dut, ikurriña bat eramatea, ulertzen dut oiukatzua Euskal Herrian euskaraz, ez dakiz egio, ulertzen dut. Baina, satitzen gaituzten gauzak, nik uste dut behintzat, lehen esan duan moduan, gure samak, bakotxak, utzi behar dugule etxean. Baina hori jonek azaldo duen moduan, hori gertatzen da hainbat gunetan. Gerta daiteke ere futbolean, orduan. Horrelako gauzak konpondu behar dira, ez da bateko gauzak konpontzen direnak. Osa, sakonki landu behar direnak, eta ez da urrengo bi urtetan lortu aldaiteken horrelako adostasun bat. Ojalá lortzen bada. Jon Koldo berriro dinot. Ni izan naiz testigo. Entzun gauza bat. Entzun. Ni ados nago zurekin. Bai? Baina hemen eukidugu kultura politiko bat, Ezker Abertzalearena, oso narzisista izan dena.
beti protagonista izan nahi izan duena, eta ez bazen protagonista, bihurtu nahi zuena protagonista. Bai? Eta hori denok ikusi dugu. Kalean, San Mamesen, korrikan, ibilaldietan, eta bar. Hori aldatzen ari da. Eta eurak ere aldatzen ari dira. Baina oraindik ere badago jentea, kostatzen zaiona hori ulertzea. Eta nik uste du... Alde guztietatik gertatzen da. Bai, baina utzi amaitzen. AEK adibidez, nik uste dut, ez dela ausartzen argi esatera hori, eta adibidez Ane Lordik esan zuen el diarion eren egun, galdetu ziotenean argazki buruz, nek esan zuen, guk dekalogo bat pasatzen dugu, argibideekin, eta badakite zer egin behar duten. Nik uste dut ausartago izan zitekela. Bai? Eta argi esan, hobedela esara matea. Baina, klaro, hor ere, barruko gauzak daude. Bai? Barruko gauzak daude. Seguretzat ere ez da, errazi izango ertzainek kilometrak erostea, eta bar. Eta nik hau esaten dut, euren larruan jarrita. Orduan, bai, baina azkarrago egin daitekela. Diferentzia nahiko nabari bat da hori. Ertzaintza gaur egun Eusko Jaurlaritzaren edo Euskal Jaurlaritzaren barruan dagoen instituzio bat da. Eta ez da txuki moki troki pizku talisko kuadriakoak. Hori alde batetik. Eta oso esanguratsua izango litzateke, eta bere garaian, orain dela gitxi, eskegin nuen uste dut ikusi zenduela bebai, ertzain batzuk korrikan parte hartzen uniformez. Bai. Eta izan dire, eta ni egon naiz. Dinodana da. Eta, karo ni, bale. Gero asko detekin sartuko gara, Hortik hartuta, ni galdetzen diote korrikari, edo antolatzaiei. Zuek, nahi dozue ertzaintza hor parte hartzia korrikan? Baietz esaten badidate, konforme. Ez esaten badidate, bebai konforme. Baina, zein da helburua, berriro botatzen dut galdera, zein da helburua? Euskararen alde, gero eta borondate gehiago, erakartzea, edo beste gauza bat da. Bai, baina hor, beldurra da... Eta ulertzen dut, precisamente horregaitxik esan dut, bakotxak eutxi behar duela, bere historiak, utxe behar dituela, etxean. Etxean utxi behar ditugu, gure historiak, ze bakotxak eukiko duguz, las que tengamos. Bakotxak eukiko du, la que tenga cada uno. Ulertzen? Orduan, zertara juten gara ara? Euskararen alde, edo Euskararen erabilpena aldarrikatzera, Euskararen edo Euskaldunen eskubideak aldarrikatzera, horretaragoaz, ni horrekin bat egiten dut. Orduan. Ni bebai, eta ni ere bat nator. Ni bakarrik jarri naiz, euren buruan. Eta baina, gainera, nik beste gauzat esango dut. Hau gertatzen da, argazkiena eta bar, eta azkenean, fokoa jartzen dugu olako gauzetan, eta ez korrika auki duen arrakastan. Hori da. Ados nago. Hori da, eta urteten da el korreo, esaten, patxi ez daki zein urten da argazki batean, menganito de tal urten da beste batean, estaltzeko ez daki ze, Pradalesen taldea, edo taldea, atxetik agertu da, ikurrinez, beteta, eta horrelakoetan galtzen gara. Baina, beste gauzat esango zutu nahi. Horrelako jarrerekin edo egiten dugun gauza da antolatua den ekimen hori edo botatzen dugun mezua txikitzen dugu. Baina hainbat kontu sartzen dira, esatea didez el correo dauka bere ikuspuntu politikoa, gero hainbat kontu daude hor tartean, eta bakoitzak ditu bere interesak, orduan. Nere ustez agian, zuk esandakoa, egin beharrekoa da, 2 urte barru adostea zeintzuk diren helburuak, adostea arau batzuk, eta gero kaletan eta auzunetan ere adostea. Baina hori lortzeko lanketa sakon bat behar da, Bai. Ez da egun batetik bastera lortzen. Nik uste dut ausardia behar dela. Baita. Ausardia. Bai, baina ausart izateko atxetik ere babesauki behar da,
Bai. Eta hori da nik askotan faltan ikusi dudana. Zelan esan, ezkera bertzaleak urte luzez, eta ezkera bertzaleko jenteak urte luzez, Euskararen aldeko mugimendua monopolizatu du beste batzuek utzi diotelako lekua. Baita, egia da. Eta esan behar da, oso horreza da esatea, zazpi gazte horiek denak dira ernai ingurukoak. Bai, ez da, izango dira, nik ez dut kontrakoa esan. Neri bost, ara jun dire, ernaikoak esaten badire, igual dire, ernaik, egin duelako beti, edo zazpi muti hoiek, neska mutil hoiek, egin dutelako Euskararen alde, baina ez dinot hori. Ez dinot hori. Bota dizut galdera bat. Nik dinodana da, hor, agertzen direzenak eta euren mezuetan oso... ez dakit nik, oso zuriak izan dire, ez? Bakarrik aldarrikatzen dute, Euskara eta gitxo, ez dau besterik, ez dau beste mezu politikorik edo, ez da gertzen hortik. Baina bai, korrikan ibiltzerakuan edo, zuek, ni bezala, ikusi dozue, zenbateko, ikur batzuk ikusi dire. Ni ados nago horrekin, Unai, eta, ari zera buelta-bueltaka, baina nik uste dut horretan, hiru gaudela ados. Ni bakarrik saiatu naiz, empatiarik eta bat egiten, zorben burra da, zatiketa eta gainero babes falta. Hori da, horregaitxik dinot, Jon, Euskararen alde itzen badugu, joan de, Ja, baina, Unai, nik oso bat esango izu. Euskararen alde, ze ni joaten banaiz, ez dakit ze ikurrarekin. Baina ez da inerra esatea bakarrik Euskararen alde, azkenean sartzen dira, hainbat Euskararen aldeko ereduak, Euskararen aldeko politikak, bai, sartzen dira. Naizta momentuan, bere garaian sartu ziren eta zoritxarrez jarraitzen dute orduan. Lortu behar ditugun... Ez da, ereduen kontu ez da. Ez dala. Aitzak izan daiteke, baina doztu egin berria hainbat kontu. Ez que, a ber, leloa erraza da, zuk esan dakoa, azkenean, lekukoan zegoen mesua, azkenean nahiko zure izan daiteke, eta adostasuna lortzeko, eta Euskararen aldeko mesuren bat. Bai, ados. Baina kontua da, azkenean, adostea benetako herri modun politikak. Baita. Ze hori gerta daiteke, zergaitik ez? Hori diskurtsoa dela, edo aldarrikatzen dana, orokorrean edo, da kanpora begira. Ze bestela, zergaitik eitzen da Barcelonan, eitzen da Madrilen, eitzen da beste Mexikon, edo Venezuelan, edo ez dakit non. Munduan zer eitzen da. Hori da, aldarrikatzea eta gure eskualtzatzea. Landerrek proposatzen duen galdera ona da. Eusko Jaurlaritzak antolatuko balu, korrika bat, ezkera beretzaleak partoko luke? Bai, hartuko luke. Gero bestaldetik bai onartu behar da egindako lana, Osea, jendea erakartzeko aekak egindako lana da izan da hori, korrikan dinot, Ze gero euskaltegietara joaterakuan edo, nik uste dut, daturik ez daukat, baina uste dut, orokorrean jende gehiena juten dela, hori, zu jakingo duzu, ni baino beto, Jon, baina abera juten diren gehienak. Baina dinodana da, joder, bilatzen badugu, edo gure helburua bada, Euskararen alde, borondateak erakartzea, ez dut ulertzen, horrelako exhibizioak edo zeintzuk zatitzen dute jendea. Vale, Unai, horrekin ados gaude eta buelta Ni badaken direza, atxean. Mikroak enduke izan momentu baten, Jonek itzen desan. Entzun gauza bat, nik uste dut, zergatik korrika antolatzen da Mexikon eta bar. Korrikak aeka gainditu duelako. Ekimen herrikoia da, bale? Herri ekimen bat da. Bai? Eta gero, ausardia eskatzen dugu, bai. Baina imaginatu bihar aekak erabakitzen duela, bitu. Hemendik aurrera, ikusten badu preso baten argazkia, mikrofonatik erabakiko dugu, kanpora joan behar dira eta kenduko diogu lekukoa. Asmatzen ari naiz. Vale. Imaginatu horrek ere, aeka barruan, ondoriak izango ditu. Aekaren jarduna orain kritikatzen duten artean, zenbat joango lirateke klase emate borrengo guren aekara? Euskal Elkarte batean berdin, ze nik ere sentsazioa daukat,
askotan, horako gauza kritikatzen dituzten askok, ez dutela sekula parte hartu Euskal Elkarte batean. Eta bakit ez dela zure kasua. Baina esan nahi dut, jente asko ere oso eroso bizi da etxean sofan botata, eta korrikaren zain dago esateko bat, Euskara denona da, nahiz eta nik ez dut. Zirkinek ere egiten euskaraz, edo euskaren alde, eta zer txarrak dira, hemen ausardia behar da. Kontxo, egin zuk zeo zer. Ez que nire Euskal Elkarte batean nago, jente premian gaude, eta ez gara bakarrak, eta ikusten du jente asko oso erraz kritikatzen gaituena, baina ez duena, sekula ere, ezer egin euskaren alde, baina zero. Orduan, hor ere badago autokritika bat egin beharrekoa. Eta seguru nago, holako jentea mugituko balitz, korrika ezberdin izango litzatekeela. Eta seguramente izango litzatekeela, egongo litzatekeela zentratuago euskararen gaian. Baina... Orain unen jarriko dizut mikro berriro. Orain duzu mikroa. Adierazpen askatasuna, mesedez. A ber, bandator horrekin jon, bandator. Baina, egia esateko, postureo nahiko galanta dago bebai, gero eta gehiago euskararen alde. Eta salatu genduna hemen, adibidez, Komisiones Obreraseko, behintzat ordezkari batzuena. Eta historia hori sortu baino egurretik edo non kaleratua izan zan edo kanpoan geratu zan, jonek badaki nola ni baino gehiagotan salatu dudala hori Komisiones Obrerasen jarrera euskararen arloan, ez? Baina berriro dinot, eta bandatore, zurekin, baina berriro dinot, borondateak erakartzea da helburua. Borondateak. Ez hori bakarrik, Vale, eta euskara sustatzea. Gaur egun, aekak bultzatu, gaur egun zuk esan dozu moduan, hori herrikoia bihurtu da. Herrikoia bihurtu da. Jendea parte hartzen du, eta igual galdetzen badiozu jendeari nork antolatzen duen hori, batek baino gehiago ez du jakingo ero. Fijo, Baina korrikak, kontuz, entzun gauza bat, 2000 Ametsar Zaiusek Baionan mesoa abarkatu. Dinodana. Beraz, aekari zoriondu behar diogu. Zoriondu. Egiten duen hori. Unai askar ze jonen txandada, Berriro dinot. Aldarrikatzen dut ez bakarrik euskara, baizik eta adierazpen askatasuna. Dinodana. Guztiontzako. Zoriontzeko da aekak egindako lana, hori egia da, baina bebai, nik uste dut, eta ja honekin bukatzen dut, eta ez daki zergatik sartu garen asunton, galdera bota duizu da. Baina hori zoriontzeko modukoa da, egindako edo egiten den aurten izandako korrikaren partaidetza izan da ikaragarria, ni inoiz bez, ni hartu nintzen partu lehenengo korrikan, umean nintzanian, eta inoiz bez ez da ikusi euskar, bai, urte asko pasa dire, baina inoiz bez ez da ikusi hainbeste jende euskararen alde korrikan. Adibidez, edo, eta ez dinote orokorrean, sartzen badozu hor bai, bazdakite, ibilaldia, kilometroa, Nafarroa oinez, Araba euskaraz, ni inoiz bez ez dut ikusi hainbeste jende. Hori, beraz, zorionak aekari, baina bai, kezkakizunez ikusten dut beste hori, ze jarraitzen dugulako horrelako ohitura txarregin, esango dut, eta nik pentsatzen dut, interesgarria izango litzatekela bai, hori, bakotxa, gure sama, edo bakotxa ditugun, edo dugun sama, etxan. Azkar, Unai. Eta horrekin bukatu. Ni horrekin bat nator eta lehen esan dizut, baina nik uste dut badagoela, zuk esan duzu, korrikaen helburuetako bat dela borondateak erakartzea. Bai, baina ez da zengo zergatik, bale? Bai, noski, hori da helburuetako bat, Euskal Dena bezala, eta egite diren gauza asko bezala, baina orain egon naiz begiratzen azken korriken mezuak,
Eta Lorea Agirrena ni ustez bada, nik uste nuen Amaitz Artaizena zela, baina agian, nik esango nuke agian, Lorea Agirren meso izan zela, mugarri bat ezarri zuena. Eta hau esan zuelako. Auzia ez da izan ala ez izan. Kontua ekitea da, sortu, eman eta hartu, partekatu, leku hartu, leku eginez. Hau da, momentu batetik aurrera, korrika helburuetako bat ere bada, Euskaren erabilera sustatzea. Eta hori da gauza bat barneatu behar duguna. Nik uste dut, Ipar Euskal Herrian bai, borondaten kontu hori importantea dela, Nafarroako hegoaldean edo erdialdean bezala, baina de ereduak 40 urte baino gehiago dauzkan lekuetan helburua beste bat da. Eta helburua da Euskararen erabilera sustatzea. Eta nik uste dut hori ere azpimarratu behar dela. Bestela geratuko gara betikoan. Ondo da Euskaren alde egotea, baina kontua da, ikusita zenbat euskaldun garen, euskara egitera pasatu behar garela. Zenbat gara? Kuriositatez ez dakit zenbat jende euskaldun dagoen. 6.000 eta 1.000 baten artean. Hori da, datuek diotena. Gero hor nabardurak daude. Eren bat, esango nuke. Egunero erabiltzen dutena. Erabilera 13. Baina hor kontuan hartu behar dira algabe batzuk. 13.000? Ez, ez da antxutan, moztu da. Ez moztu egin da. Izoztu egin da. Ui... El CNI. El CNI ez dakize gertatzen dan. Bueno, Unai, beste gaiekin jarraitzeko, ze Jonek bueltatzen bada, amaituko du esaldia. Aste honetan dain bat kontu gerta dira hemen, eta ez dakitzeo zer gehiago komentatu nahi duzu, edo alde batera nahi dituzu hainbat kai. Zerezkoak. Adibidez, norbaitek galdetu egin du, a ber, ikusten badut. Zer gertatzen dire, edo zer gertatzen da, hauteskundeak ertzaintzan. Esan edo zer nengoen, edo utziko dugu beste momentu baterako? Ez dakit. Igual beste egun baterako utziko dugu. Vale. Oso orokorra, galdera oso orokorra da. Demasiado general. Horregaitik azkenean, horrelako irakurketa sakon bat emateko, itxera momentutxo bat, internetan da, zaten du Jonek, itxera momentutxo bat. Eta Mikeleri beba zer gertatu biako. Itxaron, erantzungo diote Joni, eta begiratzen baduzu telefonan ikusiko zu Mikelena. Ez dut ikusi, ez. Horregaitik bentzun da. Bueno, datorren astean jai egun hartuko dugu, hau da. Aberri egun eta... Baina ordainduta izango da, ez? Ordainduta. Jai, baina ordainduta. A ver, hemen ze eskatzen konbenioa sinatu dugu, ala oraindik ez. Baina itxarmen bat sinatzen badugu, por favor, que no sean hori migajak ez izateko, Bueno, begira berriro. Zer? Keinu adinot, begira. Baina... Arrapau duzu, ez? Arrapau duzu. Eungarren hori saioa ospatzeko izango da Aste Santu eta gero, orduan hori izango da Apirila 13, entxe bertan buruz ez dut gogoratzen. Atxaran... Bueno, ni harrituta geratu naiz geratzen naiz ikustean, naizta euskaraz egin programak. Bai, 18 lagun daude hemen. Bueno, intxe, baina lehen egon dire 20 piko, ez? Zuzenean. 20 piko ezakit, 20 bat, ikusi ditut. 20 bat, bueno. Ez dira gitxe, Ez? Ikusi ditut alderdi politiko chat edo web edo nola, ostras, ditzen da hori, blogak edo eta jende gitxi edo deukata, Gu baino gitxiagoak da euskate, Zeke, ojo, kontuz horrekin. Bueno, hori ikusi berko dugu. Dago Jon, geratu nahi sortita, batean horre. Gurutzetik pasa berko gara, Paskal iristeko. Lander, gauza bat, hori ez doten txun ondo, baina segertatu da hor Jerusalenen
Israelgo gobernuarekin antza denez, debekatu indu kristauen hori prozesio bat edo alako Bueno, gauza bat. kristauena, Ez dut irakurri, kristauena eta gero aldatu egin da, baina erligio guztietako. Ze, ikusten baduzu, bai, iaz, bai, atzo esan zena, zen bakarrik, aste santua salata. Baina aztertzen baduzu, bai Ramadamen Alaksa itxita zegoen, eta zelen esaten da, lamentazioen arresia danalakoa, Junuterren ere itxita zegoen. Baina, gertatu egin da... Baina, inoiz bez ez da hori debekatu kristauen prozesioa, ez dinot. Hori, musulmanekin beti egonda, bueno, betiko gauza, ze antxadenez ni ez naiz egoen inoiz bez Jerusalenen, baina uste zure horre esan dozun arresi horren alboan dagoela hori esplana da musulmanen. Goian dago. Así que nahiko gertu dauz bata bestean. Baina kontua da, ez dakit aurre. Holan, así por aquí arriba he oído, ez dut irakurri ere, denborarik ez dut euki, baina entzun dut Jerusaleneko gotxaiak ez dut irakurtzen. Aika milaka lagun atera ditu. Euskararen aldeko egiteko. Ala ez, aitortu beharra dago, hori da, egia da, zoriontzeko gauza da, Markel, hori, esan dut lehen. Uste dut euskararen erabileran aldeko apustua ere egiten dutela titulitizaren aldekoa. Bueno, aldekoa, baina gehiago suposatzen izango da. Nik uste dut gaurko erronka, dala euskararen arloan edo, dala erabilera dala erronka. Hau baion, erori zara. Bai. Ari ginen Israelen gertatutako nola debekatu indala horko Jon Koldok esan du erliju guztiotako hori... Baina kristauentzat izan da egun bateko debekua, ze egun batetik bestera aldatu. Ondote urten dala Jerusaleneko gotxaiak esaten inoz bez ez dala horrelako hori gertatu. Dinot, debekazio hori, eta ez dakit ze gertatu den zehazki, baina bebai harritzekoa da, ez? Ez dakit zein helburuarekin egindan hori. Harritzeko, sartzen dira politikak, sartzen dira guda kontuak, ze aitzakia izan da, horregitek esan dizut, aitzakia edo behintzat niko irakurri dudana izan da erlijio guztientzako. Baina, izan da, orain dela gutxi Ramadana, eta orain bertan da hasta santua. Kontua da aldatu egin dela on batetik bestera. Baina, zea itxakierekin, dinotana da... Guda dela eta? Guda dela eta, baina... Eta zer deuko... Ez dakizu aurreko astean... Hanek ez botatzeko euren gaina... Ez duzu ikusi misil bat erori zala aurreko astean... Jerusalenen? Ez, Jerusalenen ez. Jerusalenen bai. Hori dire, baita. Jerusalén orain dela aste bat, jauzi, misil bat erori zen Jerusalengo alde, zelan deitzen da, Old Town. Zuegon zara ana, ez, gainera. Zuegon zara, ez. Alde zarra baina da hiri, antzinako hiria. Bai dala... Ze arresiak eta itxiak... Tabernak dauzan poteak hartzeko, tabernak dauz, poteak hartzeko dinu, talde zaharrean. Alde zaharre guztietan dauze taberna guztiak. Bai, baina bertan dira kale txikiak, eta nazten dira hausunetan, errigiak baino denetari dago. Ze, bai, niretzako... Txantxetan nenbilen, Niretzako, ni egon nintzen, zera esaten da, Santo Sepulkon delakoan, eta nik ikusi nituen bertan zilak egin bat errusiarrak. Jon, proposamen bat, zuretzat. Segatik ez dozue, edo Jonentzat, Jon Koldorentzat bebai, segatik ez dozue gonbidatzen ona aikako idazkari nagusiari, edo ez dakite zein dan beraren tituloa, aztertzeko lehen... Ni hemen di joan naiz, eztabaida amaitzeko. Internetek erabaki du, eztabaida amaitu behar zela, eta joan naiz. Bueno, baina, dinot, proposatzeko.
bakarrik. Eta, jode, interesgarri izango litzateke horrelako, ikuspuntu bat, eta ez bakarrik akekoa, baizik, eta, euskaltzale... Baina, horrelako eztabaidak eta zarenez, gaitxik errapatu zaitxut eta atera bota dizut. Horrelako gauzak argitzeko, hobe da, lasai argitzea, eta izan daitezke, akakoak, atletiko buruzagiek, edo txosnatako batzordek. Ze hori azkenean gizarte osan nik uste dut askotan politikak egiten duela favore gitxi batez be euskarari, eta beste mugimendu kulturalei be bai, ez? Baina adibidez esan dozu atetik Mikel Aiestaranen Jerusalem Santa y Cautiva liburua gomendatzen dizuet. Jordi Oteiza, si queréis algo más sobre el incidente del Santo Sepulcro, podéis ver el vídeo de la transmisión en directo de Ariel Kanievski. Es de aquí en Ordenore y no sé quién es. Da, youtuber bat. Ayer por la noche por su canal de Judeohistoria de YouTube. Pues no tengo ni idea, pero lo voy a apuntar para verlo. Ariel Kanievski. A ver, bota txera, cago en día, que no me ha dado tiempo a quedar a apuntar Ariel, no sé qué más. Ariel. Zuk bilatu Judeohistoria, eta azkena. Ertzaina askori lotxa ematen ari den irudiak ikusi beharko litzateken oren erantzunkizuna den. Baina horretaz zer dago, ertzaina txaren hauteskundetaz, korrikataz, ez dakit zertaz ari den. Bueno, lo que decía, Ori, lo de la explanada, no sé quién es el youtuber ese, Jordi, no tengo ni idea, no le he visto. He oído, antes que he oído así por encima una noticia, baina ez dakit zer gertatu den, no sé lo que ha pasado. Así que, bueno, ya me informaré para otro día para sembrar aquí la polémica un rato y pasar esta terapia de los lunes. De nada en, ahora estamos en época de contrición, ¿no? Esaten da holan, ¿no? No se dice así. En época de contrición, de comer bacalao y no comer carne y esas cosas. Así que pediremos perdón por todos los males que hayamos hecho. A ver si el domingo a berrieguna, a ver si por fin verdaderamente despertamos ese día, en el domingo de Pascua irlandés. ¿Despertamos o resucitamos? O resucitamos, eso, perdón. Despertamos, no resucitamos. En la Pascua irlandesa. El andarre que bebait dute el domingo de Ramos, ¿es? No es el día de... Jatorri izan zen, Irlanda, o sea... Kopiatutakoa, ez da? Bai. Luis Aranak, kopiatu zu. Eta elgoa dalata, nik duela gutxi irakurren artikulatu zu interesgarria, F agentzian, Israel empuja a un éxodo lento al último pueblo cristiano de Cisjordania. Kuriosoa da, gauza da oso kurioso gertatzen da gure gizartean, zelan esan, eskerrik asko. Sentzibleak gara, adibidez, musulmanekin edo jutarrekin, eta ondo dago, kontuz, baina kristauekin, ze Afrikan eta Asian, azken mendean, kristau, kopurra, batez ere Asian, bajatu da. Erailak izan dire, bai. Eta Turkian, baina herri askotan, ia desagertzen aino, Israelen bertan. Eta inork ez du zirkinek ere egiten. Eta kontuan hartuta, alderdi demokristauak daudela, edo kristauak daudela, kurioso da, eta ganera hori leporatu diote boxi. Isilik eratu direla, Erramuko domekako mesa debekatzearen arira, askok leporatu diote boxi, isilik eratzea kontuan hartuta, ustez hipermega kristauak direla. Eta... Entzunuen behin euskaltegiek Israelen dutela jatorria. Ikastolek esango nuke. Ikastolak nik bernetegiak, oza, bernetegiak... Ikastolek bai esango nuke. Eta ikaseretko bai. Hori da. Baina ez da, ikasteko, oza, barneratzeko hizkuntzan, oza, eredu hori. Baina Israel nik uste dut, hau da, nire... Igual erratuta nago. Egatik daude soberan, Lander. Zentzazea daukat, Netanyahu gudak luzatu nahi dituela hauteskunderik ez egoteko. Hori da. Fijatzen bera, imputata. Jamaseko tentatuaren ostean,
Netanyahuren egoera politikoa oso gaula zen. Hori Eta da. fijatzen bagara, gerrari gerra ibili da, eta gerra garaian Ukrainean bezala ezin da hauteskundirik deitu. Gogoratu Eta behar da gainera, bera imputatuta dagoela, Bai. korrupzio gaitxik. Osea, Bai. que uste dute Bai. ez zaintza hartu esatian, hori maniobra de distracción badala. Osea, Eta diktadura ondo baten despaminau. antza gero eta handiagoa dauka Israelek, Ez que Israelen gertatzen dena da, saiatu zirela epaitzen Netanyahu eta kristalako manifak egon ziren, orduan, aber ze gertatzen dan, hori ikusiko dugu. Ni harrituta geratu nahi zor trampan erortzean estatu batuak. Ze uste dut erori dala trampa batean. Israelen interesa gaitik sartu dala hor, eta Rufianek esan dauen moduan bebai, Rufian horretan badeuko bere... Baina, a ber, ez pentsa... Bere arroziak badeuko Rufianek, ze esan dauenean que cada vez que va de buscar democracia, qué cosa más curiosa que encuentra petróleo en Estados Unidos, Bueno, que encuentra petróleo hori ikusiko. Hori da Zen izan da aldaketa, petróleo. aldaketa benetako aldaketa venezuela, ez dago. Orduan, Ez dago aldaketarik. Jarritzen da betikoak. baina Simplemente les tiene controlados. Bai, baina- Le llama a Delsi y al este y les tiene ja, controlados. baina nik uste dut kasu horretan azkenean, Venezuelan azkenean horrelako aldaketa bat egiteko, suposatzen dut kontrolatu behar ditu ez dela armadak edo. Zein ez da erraza izango. Eta kontutan, azkenean, hainbat kontu daude. Eta zergaitik adibidez, eske, nik uste dut ez dela hain erraza, onak eta txarrak direla batzuk eta... Horregatik, eta Rufianek ere badauka bere interesak, orduan, entzun behar da, irakurri, bai guztiei, baita Santiago Abaskaleri, baina ez pentsa Rufianek ez dalaka, entzun, zergaitik ez. Ados egotea berarekin beste konta bada, baina guztiei, nik txikitatik ohituta nago bai irakurtzeko eta entzuteko, eta gero nik ere nire iritzia lantzeko. Ze bakarrik leku bateko iritziak entzuten baditut, txartu. Ni ez dut asko entzun behar jakiteko, berarekin bat inoiz bez ez dudala egingo. Bai, baina Ni agian... daukat Así que proposamen bat, denbora ez dut galtzen. Unai, baukat proposamen bat beste egun baterako, eta bada, galdera bat nik buruan daukadana, eta benetan lotzen ematen didik esateak, argi usten duelako gure kontrasen handi bat. Zergatik Voxekin ezin da hitz egin, eta jardunean segunean hitz egin behar genuen Ezker Abertzalearekin. Edo etarekin. Zergatik. Hostia, polemika etorri zara gaur, Ai. Nire galdera bat buruan daukadana, eta ni naiz elkarrizketaren aldekoa, zen ikuste dut, bere garaian etariken hitz egiteak lagundu alba zuen, haren amaiera ekartzen, hitz egin behar zela. Nik oso argi. Baina Voxek ez dauka hildakorik. Hori da beste realitate bat, onartu nahi ez duguna, ez dauka hildakorik. Eurek esaten dute, ez dira... Igual eurek ez, baina bere aitzitxeak, bai. Baina, Unai, ez da egia. Bere aitzitxeak ez. Los abuelos no tienen. Baina ez que... Batzuk, baina guztiak ez. Ez que... Baina, a ver. Baina entzun argudiak, Unai, jarritzen dabe, urteak pasata, eta jarritzen dabe, haintxineko diskurtsoarekin. Non esaten dute gainera inungo lotxarik gabe, legebiltzarren, Espainiako legebiltzarrean esaten dute inungo lotxarik gabe, que le dijeron que a Sánchez que había sido el peor gobierno de los últimos 80 años. Ergo, Frankoren garaia noiz egon ziren hildako askota asko, esan izan, euren ikuspuntutik behintzat, esan izan, hain txarra gobernua. Baina Unai, azkenean egon ginen komentatzen barkatu momentu joan, baina Unai, egon ginen komentatzen adibide bat, eta zan Ortega Smith zergaitik aleratu dute. Azkenean, falangista dalako. Eta guztia dira falangista, ez dut. Beira, palomitak ez dauzkat, baina pipak bai. Bai, baina esan nahi dut. Baina esan nahi dut, oza, aztertu behar ditugu kontu bada, a ber, bat datozte Frankorekin eta falangistekin guztiak, nik ez dut uste, Baina, Unai, entzun gauza bat. Buruzagi batzuk, bai. Baina guztiak, ez dut uste. Frankoren herederoak dira falangekoak eta pepekoak. Zeratik dira pepekoak. Zazpi sortzaileak frankistak zirelako. Punto.
Vox handik 40 urtera, edo 30 urtera jaio da, eurek nahi dute hori bere gain hartu botoak erakartzeko, eta batzuk bai izango dirako frankistak, baina hor eten bat egonda. Bai? Osa, ez da sortun, David Pla, lehen egon gara erlegioz itxegiten egon gara, entzun ulertzeko argudioa. EH Bilduko burua Arnalautegi da. Arnalautegi izan da Batasunako bozeramailea eta jardunean zegoenean. David Pla, etaren ez dakizek komunikatu, 2011ko komunikatu irakurri zuena. Azkenean uste dutu. Azkena uste dutu. Azkena, markatu, azkena. Azkena ez izan Josu Urrutiko txatan boto? Ez dut goratzen, irakurri du, baina nintzen buruz hori zakite. Duela 15 urte etaren komunikatu bat irakurri zuen eta kidea zelako. Okerez banago, David Pla, gaur egun, Elena Beloki bezala, sortu, edo bildu, sortuko buruz egiten dago Pla, eta Beloki ustut EH Bildun, edo alderantziz. Hoiek etakoak izan dira. Zein da diferentzia? Ez, baina esan dirut, batzuekin, batzuekin hitz egiten dugu, eta besteekin ez. Hori da. Ni uste zor dago diferentzia, eta nik honek ez dut esan nahi, Voxekin akorditara du behar denik, ez direnek fasistak, edo ultraeskuindarrak nahi duzuna. Zergatik batzuekin bai, eta beste batzuekin ez. Hori da, nire kontraesana. Bai? Eta kontraesan modua hori korrela da. Ni jende askorekin hitz egiten dute, askorekin. Baina alderantziz esango dut, cada vez son más los que no me hablan. Para que no piensen que yo no quiero hablar con ellos, cada vez son más los que no me hablan, orduan, bueno, no tengo ni que elegir. Eta batzuekin posik, Bai, hori gara dago, baina behintzat entzutea. Arrasoagoa da, niretzat be, bai. Eta, bueno, con tu explicación, esaten dozu moduan edo, vale, baina eta lehen esan dozuen asuntoa, no, que la han echado a este y tal, pues lo que te he dicho, no tengo palomitas, pero pipas sí. Así que... Nik hipotesia badaukat, Nik uste dut nik uste dut horren alde edo horren inguruan, Jon, horren inguruan dagoela... Unai, entzun. Bai, bota. Ni ustez badago hipotesia bat, bale? Ezker Abertzaleko lagunak ditugu, estimatzen dugu jentea dago, eta euskal gizartean integratuta daude. Eta ez dira sekula baztertuta egon. Vox gaur egun ez dago gizartean errotuta eta apura baztertuta dago. Horregatik, Madrilen edo Leonen hori ez da gertatzen. Gizarteatuta daudelako. Hori da nire hipotesia, eta niretzat ere kontrasanati bandaz... Izan leike, baina nik Madrilen eta zuk uste Madrilen edo Valladoliden edo ez dakit non Espainialdean edo bosek guek hitz egiten dutela ez dakit sozialistekin edo Podemoseko jendearekin. Bueno, baina galdera berbera dauretzat. Hiek hitz egitekoak ez dire, Gauza bat da, fasismoa eta beste bat jarrera fasistak. Ez duzu zertan fasista izan behar beraien estiloak erabiltzeko. Herri honetan ondoki ban dator zurekin. Baina adibide bat. Ez dira fasistak, baina Podemoseko buruzegi batzuk euskaran kontrakoak dira. Eta adibideak egon dira. Orduan horrelako kasuetan ere baztertu egin behar ditugu, itzegen dezakegu, itzegen baino ez da ditu dezakegu. Oinarri demokratikoak direla eta itzegin dezakegu, orduan kontua da, agian ezin ditugu kontu batzuk adostu, baina behintzat entzun, eta ia posible den, edo behintzat, nire ustez kontua da entzutea, eta irakurtzea. Eta beste kontu bat nahiko desberdina da, akordioetara etzea. Hori dago aldean, nire ustez, Eta Podemoseko buruzagin artean, batzuek Kubako eredua da. Hori da. Eta Kuba ez da demokrazia bat, diktadura bat da, Bai, bat ator. Ezkertiarra, baina diktadura azken 2 urteetan edo urte luzean Venezuela izan da moduan, Eta horren eredu izan da, eta hor egon dira, Eta onartu dituzte bertan gertatuta, hauteskundetan egon ziren begirale modun eta onartu zituzten emaitzak eta badago lan doble rasero bat. Bildukoek egon ziren. Bakit. Badaukagu doble rasero bat, askotan gure kontrasanak dira, Bai. Baina konturatu behar gara horretaz. Eta
amaitzeko, hona etorrentzen lehen egunen esan nuen moduan, edo bigarrenean, igual, hasi behar gara errepikatzen PP alderdi demokrata bat dela. Datorren lekutik da, etorri arren, alderdi demokrata bat da. Sortu bezala gaur egun, Zan nahi dute, gauzak aldatu dira eta ohitu behar gara. Eta gauza horiek ez ditugu esaten. Ze errazon hartu dugu sortu, eta ondo, lagundu duelako bidea egin dezaten, eta ni horren alde nago. Baina, kontxo, zeman kortatu zaigu PP hartzea, Bai, banator. Bai, izango da. Baina gizartean... Arritzen dut palomitekin. Bai, baina naizta pentsamolde desberdinetako izan, kontua da zer da onartu dezakeguna eta zer ez. Non dago muga? Demokrazian ere ustez. Bai. Eta hori da Jonek aipatzen duena, egun ginena komentatzen. Orduan, falangekoak dira frankistak, ez dira batere demokratikoak, eta ez dute demokrazian sinesten. Baina hori ere gerta daiteke ezkerreko muturrean ere, Nahi dutela proletariaren irautza. Eta gero Vox norbaitek nahi du oraindik hori. Hori dirudi. Proletarioaren irautza. Hori dirudi, ez dakit. Horregaitik oinarri batzuk susteatu behar dira o aintzat hartu behar dira. Bestela, jai dugu. Eta gero, nik uste dut hor, Vox alderdi fascista bat baino, badela Podemosen infrentzua, alderdi populista bat, eskuinekoa, eta nik lagun batek aspaldi oparitu zidan liburu bat fasismoari buruz, eta tesia zen, fasismoa egon zan, fasismoa amaitu zan, 56an, eta handik aurrera etorri dena beste gauza bat da. Eta horrekin baznator, eta komunismoarekin antzekoa da. Ege da komunismoan egon dela, komunismoaren bidez, moldaketa bat, baina nik uste dut eskumuturrean egon dela austura bat, bai? Eta gero Vox heldu dela, Front Nazionalen heldu da, baina bada beste gauza bat. Ez da Hitler, ez da Mussolini, beste gauza bat da, gauza batzuetan bat egiten dute, jakina. Baina nik ikuste dut, fascista baino populistagoak direla, eskuin populista bat dela. Eta horregatik ez dut esaten demokratak direnik, Ze batak nire ustez ez du besteak kentzen. Nik ez dakite. Dena den ez dozu pentsatzen hor eta eskuin muturreko bat baino gehiago salatu du bebai patriotismo horren inguruan edo mugitzen den negozioa edo. Osea, Ortega Smithek, salatu indu nola murrikua honen inguru egin duen negozio edo bai. Holan esan du, erabili duen hitza izan da hori, no? El negocio que ha montado en torno al patriotismo dalako gauza bat, esan dute. Ni bai bosen inguruan ikusten dut hori, Ze, oine batez be Espainiako jende gaztearen artean horrelako sustapen hori, hor dagola, bai, ez dugu ezetze esango, edo ni bentsat ez dut ezetze esango, baina bai ikusten dut olana en plan, como está de moda, tío, no sabes, pulserita... Baina moda nagona da, boterean dauden alderdien kontra egoteak, edo ta Voxeko sale izateaz. Ez que nik horrelako gozak ere ezberdintzen ditut. Zen nik uste dut dala, biak batera izan daitezke, baina nik uste dut dala boterean egon diren alderdien kontra eta politikaen kontran. Nik horretan da ikusten dut dagoela kontua, Hori da liburua. Irakurrita daukazu? Bai. Vale. Bai, eta beste bat dago, bere momentuan gomendatu zigun... Begoña Errastik. Bai, oinez, amendik edakatu, bai. Baina, joder, ostia, berari gertatu jakon, bai, nola eskatxean konvertirme en un fascista, edo nola zuen izenburua. Ez dut goratzen horrelako zauzen. Eta nola sartu zuen, liburu denan, erostera, oiga, vengo buscando un libro... para convertirme en fascisma, o como...
Es que hori galdetzea. Escena hola San, joder, lo tengo por aquí también, ¿no? Me lo leí porque lo recomendó y está súper bien, porque explicaba con unos ejemplos muy, muy así y contradice todo lo que estáis diciendo el libro ese. Porque a ver, mira, es lo mismo que los movimientos nacionalistas, ¿no? El movimiento Abertzale, ¿no? El movimiento Abertzale no es igual que en sus inicios. Ha ido evolucionando con la sociedad y el fascismo también. Baina horrelako... Pero O sea, es fascismo. Y baina... para mí sí es fascismo. Os lo digo así de claro. Porque lo que precisamente es, y además creo que se aprovecha de los valores y de los huecos que le deja el constructo en el que estamos, llamado democracia, creo que aprovecha los huecos además para desarrollar una ideología que lo que pretende precisamente es conculcar y recortar esos derechos y esas libertades. Con lo cual, eso, que es lo primigenio del fascismo, creo que lo Oraindik ez dugu fascismoa ikusi, Bultatuko da. Nik uste dut, Unai, nik uste dut boxen gertatu dela, Podemosen gertatu zen antzeko gauza bat. Bai? Populismoa hor dago, esan dut. Ez, baina osaketan be bai. Hor daude batzuk oso, adibidez, Pablo Iglesias edo Errejón, oso ortodoxoak ziren. Bai? Komunista ortodoxoak. Baina Galapagarren baina entzun argudio, joder. Ideologikoki esan nahi dut. Baina gero inguran beste batzuk ezkertiarrak ziren, ekologistak, denetarik zegoen. Boxen antzeko, nik uste dut antzeko parazio gertatu dela. Batzuk dira liberalagoak, beste batzuk Espinosa Los Monteros, Ortega Smith, falangista klasiko bat, Abascal, populista bat. Hori da. Eta, esan nahi dut, hor nahazketa bat dago, eta horregatik da alderdi populista eta ez da igual, ez da infasista. Igual badago korronte bat, fascista badena, zen nahi ditzen daren Carlos Querol. Horrek kopiatu du, zelan da, Frantziako eredua. Apur bat, lehen boxek bazirudien elitei begirako alderdi bat, eta orain langi begira dagoen alderdi bat bihurtu nahi du. Gazonlo nazional. Kerol uste dela, ez? Kerolen bidez. Orduan, hor, nahaztu dira, eskuin populistako korronte batzuk boxen. Baina Mussolini fascista bat zen, eta bere politika fascista zen. Vox lehen ultraliberala zen, tradizionalista, orain Front Nacionalaren eredua kopiatu nahi du, eta hor bai, tako txartan fascistago bihurtu, langi begira, nazionalismo bota bat, diskurso sozialagoa, hor bai etor daiteke Vox fascistago bat. Eta fascistak ez, nukleo nazional tarralako taldek ez dute ontzat hartzen Voxeko mesua. Osea, esaten dute azkenean direla... Askotan esan dizuet, batez be esan diote Jon Koldori. Galtzen garela teorian eta definizioetan, galtzen garela askotan, batez be fasismoari begira, eta bitartean aurrera paksoak emoten duela, edo emoten dituela fasismoak. Baina horregite ikusi behar du ze gertatu izan benetako fasismoarekin. Adibide bat jarri. Ez, baina aipatzeko. Adibide bat. Kontua da ikustean nolakoa zen benetako fasismoa, konparatzen badauzu, orain dela mende bat zegoen abertzaltasun munduan eta abertzaleak, eta konparatzen badituzu fasistekin, desberdinak dira batak eta bestek, baina azkenean definitu barko genuke ere, zer da fasista? Zer da, no ez benetan, ez que fasista, ne ustez ez da Vox, salen artean agian bai, baina populistak dira, baina azkenean zer da autoritarizatea? Gitxi batzuentzat fasista izatea da euren pensamendua ez eukitzea. Gitxi batzuentzat. Eta badakizuen hortaz ari nahi zen. Baina adibide bat jarriko zuet. Adibidez abertzaletasunaren. Adibidea. Karo, zer da abertzalea izatea? Eta, karo, modu puristan jartzen bagara, antxadenaz, bakarri da abertzalea izatea edo Sabino Aranak esan zuena betetzen duen pertsona batek, ez? Hori da, bakarrik abertzalea. Baina, kontuan euki behar dugu, naizta hori idea primigenioan holan izatian edo, nola mendean baten zehar edo gizarteak nola aldatu duen, gizarteak aldatu du, eta era berean ideologiak aldatzen dire, apurke.
abertzaletasunean ez daude ikuspuntu bat baino gehiago? Badaude, ez da? Batzuk jeltzaleak, beste batzuk... Baina nik ez dut... Fasismoan gauza bera. Fasismoan gauza bera. Fasista dire, baina batzuk dakate. Fasismoa dauka oinarri batzuk. Eta da, azkenean, justo, aurrean duzuna, ez onartzea, eta segurazki, da autoritarismo gutxa izatea, anistasuna ez ulertzea, hori da niretzako fasismoa edo autoritarismoa. Eta horregaitik Ilonek aipatzen duen moduan, niretzako muga dago demokrazian. Onartzea beste batek gobernuar dezala. Baina hasten bagara, gure arerioi edo, kakotxartean, eraitzen, Eraitzen. Bai, horregaitik esaten, eraitzen, bai. Unai, nik adibidez, nik Aitor Esteban entzuten dudanean, nik ikusten dut ideologioki lerro bat Agirreren gandik Estebanen gana, bale? Nik entzuten dudanean Pedro Sánchez, Pablo Iglesias, edo indaitzepetik ikusten ditut, urrun baina ikusten ditut. Argala eta Otegi, bai? Baina nik, Abascal entzuten dudanean, nik ez dut ikusten lotura bat Frankorekin, adibidez. Nik uste dut hor, eten bat egon zela, eta gero hauek heldu dira handiko 30 urtetara. Ez dute ikusten Espainia una grande libre bat, diskurtso hori nik ez dut ikusten Abascalengan. Nik uste dut beste bat daukala. Agian hemendik posturtera aldatu da kontua. Benetan ikusten nik baietz ikusten dudala, Nik ez. Nik uste dut aprobetsatu nahi dutela botoak erakartzeko. Baina bere proposaen artean nik ez dut ikusten. Nahi bauzu hartu aldugu, frankismoen azken etapa, ministro liberalekin. Hor, bueno, ekonomikoki bai, baina ultraliberalak dira. Osea, izan dira gaur arte, hemendik aurrera ikusiko dugu, ultraliberalak izan dira. Eta fasismoaren oinarritakoa da estatu soziala. Eta horrekin ez dute bat egiten. Eta gero, beste kontu bat, fasismoa oinarritua dugu Erroman. Hauek askoz basikoagoak dira. Bueno, amerikanoak eskerra bezala, Amerikatik gaurko eskerraren gauzasko Amerikatik daduzen moduan, eskuinoko bai. Euren oinarria fasismoak oinarretakoa zeukan Erroman eta Atenasen. Hauek askoz basikoagoak dira. Eta Jose Antonio Primo hauek letratuta, osea, gente kultua zen. Hauek ez. Ez que, askoz basikoagoa da, askoz da, zelan da, a mi el pelotón. Frankistak baziren kultuak edo. Frankistak baziren kultuak. Jose Antonio Primo Rivera, Mikel Arena eta hauek, bai? Antonio Primo Rivera zen frankista, zen falangista. Baina oinarria frankismo, a ber, eskartzen badugu, falangismoa... Eta falangismoa oinarritzen da fasismo italiarraren. Claro, ni boxor ez dut ikusten. Nik uste dut beste leku batean. Baina bebai, EAJ PNV ez daue Sabino Aranaren sortzailearen momentuan ere? Baina badago ala ikusten dozu hor. Ikusten dozu hor. Ezker Abertzale ofiziala edo gaur egun bere burua hor aurkezten duen, como dicen, nola esaten dute, ezker soberanista esaten dute. Bere garaiko eskerra bertzalea da? Ez. Baina lotura badago nahi. Hombre, karo, denborakua. Claro, baina bosek ez da baina hildo ideologikoa, eta hildo ideologikoa era jarraitzeko oinarritan sustatzen direnak. Eta orduan, kontu bada esatea, zuke aipatu duzuna lehen, esatea da lotzea gobernuen artean eta lotzea frankismoarekin, eta hori egin zuen Santiago Abascalek, Espainiako kongresuan, baina bere ibilbidean ikusten badugu, nik ez dut uste dandana, gehiena unertzen duela, bat egiten duela horrekin. Eta aldea dago, onartzea ala ez, kontrakoak. Onartzea ala ez, demokrazia. Eta kontrasanak ere boxen badaude, hasi ziren esaten, ezin zirela sartu behar gobernu automatikoetan, eta badaude, eta kontrasanak dituzte. Nik ez dute esaten haiekin adostasun batera lortu egin, adostasun lortu behar direnak. Baizik,
bakarrik entzutea eta desberdintzea. Eta nik uste dut, oraindik etorri behar da benetako fasismoa, Ni bai. Etorri behar da, oraindik ez dugu ikusi. Gero, nik uste dut, gero eta murgilduta, bueno, gero eta ez, ja zuzenean murgilduta gaudela, ja, horretan. Eta liberalismo ultrasalvaje batean gaudela. Horregatik ezin da fascista izan. Hain zuzen, ekonomikoki ez da fasismoa liberalismoaren kontrakoa da. Irakurtzen baduzu oinarriak, fasismoa ezin da liberal izan, kontrakoak dira. Vale, kontrakoak dira, vale, konforme. Badakigu zer den eufemismo bat? Bai. Ba hori da. Eta askotan esaten dugunean fasismoa da hori. Azkenian zer da? Libertaden askatasun murrizketa bat, ez? Bai alde batetik, bai beste aldetik. Eta nik uste dut gaur egun horretan gaudela murgilduta. Nik horre arrisku bat ikusten dut. Dena izan denez fasismoa, azkenan ezer ez da fasismoa. Hori da. Nire ustez hori da arriskua. Hori da. Ez, baina geratuko gara, berbarik gabe, errealitatea adierazteko. Ze PSOE fascista izan da, EAJ fascista izan da, Ertzaintza fascista izan da. Ez da ni izan naiz fascista. Ni bai, eso dicen. Azken batean helduko da, bentako fasismoa, eta ez dugu hitzik eukiko hori deskribatzeko. Definitzeko. Eta hori da arriskua. Hori da. Neure aitzak esaten dauen era moduan edo woken antzeko gauza bat, wokitxarekin gertatzen den antzeko gauza bat, ez? Mi padre dice, todos woke, ¿qué es eso? Es que no entiendo qué quiere decir, todos woke. Ba, bueno, halako gauza bat, baina nik uste dut askotan erabiltzen dugula, ni behintzat erabiltzen dudala bebai, nik eufemismo bat moduan edo. Eta, karo, teoria politikora juten bagara, ba izan leike, gaur egungo jarrera politiko askotasko horretan kabidarik ez eukitzea, ez? Baina orokorrean jendeak termino hori erabiltzerakoan egiten duena da batez be salatu askatasun eta aldarrikapen eta horrelako murrizketak. Baina eske badaude kontrasenak, sartzen bagara horrelako kontuetan, ez dago benetako eztabaidarik. Eta azkenean lortuko dutena da, ikusi behar duzu adibidez gertatu egin zen Alemanian, ez dut esango Italian. Nola lortu egin zuen Hitlerrek boteria? Azkenean ikusi zuen, berak hartu zituen ere pipak, ia lortzen duten gobernua. Eta gauza bera gerta daiteke hemen, Hemen esan nahi dut Europa mailan. Eta gero, nire ustez, beste arrisku bat dago fasismo hitzarekin. Karo, eskuinera begira gaude. Baina, ezkerretik ere, badator beste populismo bat eta beste autoritarismo bat, Txina adibidez. Hori da. Eta hori ez dugu ikusten. Hori da eskertia. Eta nik hemen esan nuen... Benetan uste zuen. Eskerra, unai. Gulagak ziren. Bai. Bai, baina esan dozue Txina. Benetan uste dozue, benetan Txina eskertia... Txina, Ipar Korea, Venezuela, da nolakoa. Hori bai dire ultraliberala. Aintzat hartzen badute horrelako ereduak, eta ondo ikusten badute Stalineko garaiak eta horrelako txekak eta horrelakoak, bueltatuko gara. Txinaz ari zarete, Txinaz, eta Ipar Koreaz ari zarete. Zuek benetan pentsatzen dozue, hori komunista dela. Haiti kapitalismoa bada, Ipar Korea komunismoa da, edo sozialismoa barkatu. Kapitalismo salvaje da hori. Bakarrik ematen du, eskertial batzuentzat, sozialismoa da bakarrik gustuko badute. Ez baute gustuko ez da sozialismoa. Hori da. Alfonso Gerrak esan eban moduan, sozialismoa bakizu ezer dan? Los que votan al Partido Socialista. Hori da. Baina Alfonso Gerra beste garai baten egon zen. Horrelako sartzen bagara, eta ni askotan akoratzen naiz, zuek kultura dauzkazue, así que jakingo zue. Nola, komunista Alemania zatituta zegoenean edo, demokrata sana zen Republika Federal Alemana, eta bestea zen demokratikoa. Eta nik daukat lagun bat, eta berak beti esaten du, todos los países que llevan el título de democráticos, jodidos andan. Baina horregaitik esaten dut horrek ere. Baina hori...
Eta Korea, eta horrelako lekuetan edo, que dio el título de comunista, Hori ba. antxeko gauza bat Baina gertatu. Baina horregaitik esaten du Jonek Haiti edo Liberia, nola sortu egin zen Liberia? Zan printzipioz, herrialde bat esklabentzako libra izateko. Eta gaur egun da, herrialde oso txiroa, eta gobernure gabe. Bai mutur batetik eta bestetik. Osea, arrisku, oinarriak sendutu behar dira eta argitu behar dira. Eta horregaitik ere fasismo hitza argitu behar da. Baina, bueno, hori beste momentu baterako itziko dugu. Gaur ez gara Herriosan esaten den moduan, que canso eres, chiquito, con lo de aclarar el... Baina eske egia da. Eske arrisku hori ikusten dut. Eske oso erraza da bitartean, argitzen, terminoa argitzen dugun bitartean, lehen esan dizudan, edo dizuedan gauza, aurrera paksoa. Neretzako boxekoak dira kabroiak, baina ez dira fasistak. Neretzako, horregatik neretzako. Eta hori argitu behar da. Azkenean, eta gertatzen da gauza bera adibidez Katalunian. Hasi gara, baten batek uste dute Gustavo komentatu dela. Ze gertatzen da Katalunian alianza katalanarekin? Hainbat eztabaida daude horren tartean, berdin du segurtasuna dela eta berdin du islamismoa edo hainbat kontu daude aurgitzeko da eztabaidatzeko. Rufianek joan den astean esan zion Juntseri eskuinmuturreko bazala. Legebiltzarren, Espainiako legebiltzarren. Etik ezion aiotari gauza bera esan, hori zergaitik adago lotuta, etxe bizitzako... Bai, horretaz ari ziran, bai. Horregaitik esaten naiz. Ez que hori da arazoa, polarizatzen duzu. Rufianek hori egiten du, da populista hutsa. Eta hori da demokraziaren kalterako. Hori da. Jurtzen badez ultraeskuina, zer, azkenean Kataluniaen zati handi bat ultraeskuindarra da, punto. Ez? Ez que hori da nik ulertzen ez dudana. Bueno, ulertzen dut, badakidalako zelakoa den Rufian. Bueno, baina kontua da gu ezin garela jokorretan erori zergatik. Benetan desbideratzen garelako. Datorkigun arazoa populismoa da. Eskuinekoa zein ezkerrekoa. Eta hori ez dugu ikusten. Eskuinera begira gaudelako. Galdera derra. Lander kabroia. Baina, bueno, amaitzeko... Unai zeo zer, aberria gona baino lehen. Bueno, ez dakit zertan eta nola sartu garen, gaurko eztabaida, baina oso interesgarria izan da, betiko lez. Dena den pendiente nago bai ja por desdramatizar. Antxadenez esan didate, gaur urtengo dala, Bartzelonaren, por ser, hay que ser también un poco mortales, no vamos a hablar siempre de lo divino y de lo humano. Eta Bartzelona eta Negreiraren kasuan sententzia aterako dala gaur, esan didate. A ver egia ote den. No creo que le vayan a descender, pero era por desdramatizar toda esta tensión de debate y toda esta cosa. Así que el programa 100, espero que ahora tenemos semana de fiesta, que tenemos esta de Semana Santa, espero que pagues la semana, porque tú que estás ahora con todo ese rollo de las criptomonedas y todo ese rollo, también ahora. Seguro que andas... No, pero todos hoy todos que sois tan liberales, por no llamaros, porque fascistas no los puedo llamar. Yo no soy liberal, ultraliberales. Espero que no me intentes renegociar el cobro de la semana, porque esa semana de vacaciones se paga también. Entonces que me pagues la semana que viene la intervención aquí. Y a ver si hacemos en el programa 100 y traes a alguien, no sé, algo habrá que hacer para celebrar. O John que nos traiga a alguien que trae gente interesante. ¿Qué ponía? ¿Y qué goza de programa? Póstenas. A mí me sirve de terapia. Tengo que optar entre esto y el tranquimacín, entonces son todos los lunes. Así te voy dejando la... Ya pagaré el pote de cuota. Eso el pan duro. John, zeo zer gomendatzeko? Eta zeo zer zakite nahi duzu amaitzeko, san? Jokoz kanpo nago, Ja, izan da, saio gorra gaurko, Ez natu ala hil, ninguna. Nik irakurriko dut, urrengo egunetan, Landerrek botatako Cristian Galvezon azkenengo liburua. A ver si lo cojo. Eta bueno, espainaldera jugonaz, bebai, energía purbeta archera. Ahora dirán todos, ¿y por qué no te quedas en Vascongadas? Asqueroso, tal. Bueno, hay que abrir el mundo también un poco. Intento que se me quita el nacionalismo con eso de viajando, pero no he conseguido todavía. No sé por qué.
Soazte jaunaren pakean. Baita zu ere, Lander. Bueno, Jon, zeo zera maitzeko, benetan? Placer bat, egongo gara, ondo pasa egun hauek, eta, bueno, ez dut uste Barcelona bajatuko duteni, baina jarretuko dugu bestean. Osona. Bueno, 2 aste barru voltatuko gara, eskerrik asko alde honetan egon zatenok, eta beste aldean daudenak ere, ia animatzen dira parte hartzera, eta behintzat ere jarritzen dute hemen parte hartzen, bai alde batetik, bestetik. Eskerrik asko, eta 2 aste barru. Agur! Gabon. Agur. Gabon!